Kaixo guztioi, Gernikak Gernikaz izenburupean antolatu dugu nazioarteko kongresu baten berri, ematera natorkizue eta kongresu hau non egingo dugu? Gernikan, non izango da ba. Aitzakia Gernikako bombardaketaren gaur egungo edo historian zehar egon diran adiera eta errepresentazioak izango dira, hori aztertzea, diskurtso kultural desberdinetan, eta baita ere Picassoren kuadro ezagunaren nolabaiteko, esanaiak, errepresentazioak eta hori guztia, baina hori bakarrik ez. Ez gara bakarrik Gernikako bombardaketan geldituko, beste bombardaketak izango ditugu aipagai, Gernika ez dugu oroimengune gisa bakarrik ulertuko, baizik gertakari historiko funtsezko gisara, eta hezkuntzan ere esate baterako erabilera eduki dezakeen memoria historikoaren tratamenduak hori ere aztertuko dugu. MHLI ikertaldeak antolatzen du hau, Euskal Herriko Unibertsitateko ikertalde konsolidatuak, eta egia da biltzarraren aitzakian, izango ditugu 10 bat gonbidatu hizlari nagusi, beste 40 txostengile, baina hori bakarrik ez. Gernikan bertan 3 erakusketa antolatu ditugu, esanguratsuena, segurazki Gernikako Bake Museoan izango da, Xabier Erkiziaren artistaren eskutik, zoragarria, eta gero beste 2 erakusketa izango ditugu, bat Elai Alain hezkuntzari buruzkoa, eta bestea Euskal Herria Museoan, hain zuzen biltzarrerako antolatu dugun kartel lehiaketari buruzkoa. EHUko Arte Ederretako Fakultateko ikasleek egindako erakusketa. Turrak izango ditugu, beraz ez dago aitzakirik. Guztia isteko edo azken egunean gainera batzarretxera joango gara, eta hitzaldi zoragarri bat entzungo dugu arbolari buruz. Beraz, gonbidatuta zaudete, uste dut ez zaizuela damutuko, eta hori espero dugu behintzat.